Bueno, bakaixo, egunon guztioi, eta eskerrik asko ona etorzaretelako. Gaurkoan, prentxaurreko honen helburu nagusia izango da, Esprik, gure Gipuzkoako herrialdean, antolatu duen fusio eta sortzio operazio baten inguruan, eskualde bakoitzak, eskualde bakoitzan ze eragin izango duen aurkeztuko dizuegu. Eta gure iritzia eman, eta bueno, gure salaketa adiraziko dugu modu honetara. Esan behar dugu, bueno, aurkezpenak egiteko, eskualde bakoitzetako ordezkari ditugula. Alde batetik, Debagoienetik Lore Martinez Aspe etorri zaigu. Oarsoaldeatik, nere eskubitara Jokin Melida eta Aiora Pérez de San Román, Oiartzungo alkatea. Urola erdialdetik, Neko Etxeberria, bertako Azpeitiko alkatea. Eta ni Neroni Urretxeko alkate eta Urola Garaiko eskualdeko Makonitzeko lehendakari. Eta Jose Txegoenaga baita ere Gipuzkoako diputazioko ordezkari. Bueno, esan behar dugu, Espri dela Araba Bizkaia eta Gipuzkoako garapen industrialerako agentzia, dakizuen bezala, eta Gipuzkoan industrialden arteko fusio eta absortzio programa bat martxan jartzera doala urrengo egunotan, hain zuzen ere aste honetan. Programa honek guretzako ez dauka zentzu handiegirik, ez ikuspegi ekonomiko batetik abiatuta, ez da Gipuzkoarren behar eta nahien ikuspegi batetik ere. Hemen gauden alkateok eta udal ordezkariok burutu nahi duten eskandaluzko pelotazo hau salatzera gatoz, eta jakina denez, bueno, Esprik industrialden boterearen 51% dauka, eta beste guztia bat diputazio eta udaletako ordezkariok osatzen dugu. Orain, azken urtetako kudeaketa txar baten ondorioz, Espri oso egoera larrian dago, eta hainbat murrizketa aldaketa proposatzen ditu. Hala ere, tokiko eskualdeko garapena suspertu beharrean, PSE, Alderdi Sozialista, berriro ere, kapital handien interesen neurrira, egindako fusio programa batekin datorkigula uste dugu, bere betiko politika ekonomiko espekulatiboak burutzeko. Gipuzkoaren kasuan, esan bezala, Esprik martxan jarriko duen fusio programa honekin, alde bakarreko iniziatiba bat izango dugu, eta iniziatiba horrekin, udal eta herritarren iritzia kontutan hartu ordez, hauek dira proiektatuko dituen operazioak. Jarraian esplikatuko dizuet, eskualde bakoitzean nola geldituko den panorama berria. Urola Garaiko industrialdeak, Urola erdikoa absorbituko du, lehendakari Zumarrako alkate izendatuko dute, PSEkoa. Honek, zentzu handiegirik ez dauka gure ustez, alde batetik, eskualde horretako Urola erdiko eskualdeko industrialdeak Zumarra aldekoak baino pisu handiagoa duelako, bai patrimonio eta kapital gehiago duelako hain zuzen ere, eta bestaletik bi eskualde horien arteko fusio hori ez delako berez bidezko naturala. Operazio hau aste honetan bertan egingo da, eta bi industrialde horien administrazio kontseiluko bilera ere, uste dugu ostiral honetarako burututa egongo dela. Bigarrenik, Deba Garaia eta Deba Barrena batuko dituzte, eta presidentzia Eibarren ezarri. Hau ere ez da kasualitatea, Eibarko alkatea dakizuten bezala PSEkoa delako, eta fusio honek ere ez dauka zentzu ekonomiko handiegiri gure ustetan, eta gainera eskualde bakoitzeko ehun produktiboa bera ere oso desberdina delako. Aurrera egingo dugu, eta hemen beste eskualde batetara joanez, hirugarrenik Oarsoaldeko industrialdea daukagu, dakizuten bezala Bidasoarekin batuko dute, eta kasu honetan nola ez, presidentzia ere Santano jaunak hartuko du, PSEko Irungo alkateak hain zuzen. Laugarrenik, PSE Urolako eta Donostialdeko industrialeak ere batuko ditu, Donostiaren esku egongo litzateke presidentzia kasu honetan, eta azkenik Tolosaldea eta Goierri, hauek ere beste fusioa proposatzen dute hauen artean, baina kasu honetan salbuespena daukagu izan ere Tolosaldeako administrazio kontseiluan Esprik ez dauka gehiengorik. Hortaz, ba bueno, Gipuzkoan salbuespen bakarra izango genuke PSOEk lidergoa edo presidentziarik hartuko ez lukeen eskualde izango delako. Bueno, honekin esan nahi duguna da Alderdi Sozialistak Gipuzkoa osoan 88 udaletatik hirutan baino alkatetza ez izan da, horien bidez Gipuzkoa osoa kontrolatu nahiko duela operazio honen bitartez. Begi bistakoa denez, PSEko aparatua diseinaturiko programa honek
ez di erantzuten Gipuzkoarron eta gure ekonomiaren beharrei, eta PSren interes ekonomiko eta partidistaren mesedetan egindakoa dela uste dugu. Gure herritarrekin, alkateokin, udal ordezkariokin ez dute inondik inora ere kontatu, eta guk gure aldetik ditugun konpromisotik eta operazio hau eskandalagarria dela salatzen dugun heinean, PSek Gipuzkoak esan behar dugu botere politikorik ez duela. Gaur egun, eta operazionek zilegitasun politikorik ez edukitzaz aparte, egun dugun koiuntura ekonomikoak beharko luken sendotasun eta estrategia ekonomiko handiago bat beharko genuke, eta kasu honetan interes politikoak gailentzen dira. PSOEk Madriletikan bidali dituen direktrizekin Euskal Herriak kinkalarrian utzi du, eta Madrileti datazen politika ekonomikoekin gure herrialdean ezarpen utxa egitera mugatu da politika hauek hain zuzen ere, eta gure ekonomiarako horrek lagundu baino oztopo handiagoa suposatzen du. Eraikuntza handietan, esan desan ari gara, xautzen ari direla daukagun diru publiko gehiena, atxeteren kasuan adibidez, eta tokiko garapena guztiz baztertuta gelditu da. Hor daukagu adibidez, Arrasateko Polo Garaia, berrikuntza zentroa, alde batetara baztertuta utzita dagoen azkeneko urteotan. Gainera, kontutan eduki behar dugu, tempusaren neurtu egin behar da, eta noiz datorren horrelako operazio hau. Eta hain zuzen ere, legegintzaldia amaitzear dagoenean, Gasteizko Parlamentuan, eta hemendik gutxira PSOEk ajurianea utzi behar duenean, eta Ezkertiar eta Soberanisten koalizioa Gipuzkoa osoan hegemonikoa den garai honetan. Gipuzkoako eskualdean, egitura guztiz hankaz gora jartzera dator, PSE, eta inongo babes politikorik gabe gainera. Eta honek sekulako desorientazioa sortuko du gure ehun produktiboan. Fusio eta sortzio programa ez da beharrezko eskualdeko ekonomia suspertzeko, uste dugu epe motzean, ertainean eta luzean ez duela inongo ondorio ekonomiko eta aberastasunik edukiko, eta are gehiago eskualetako ekonomia suspertzeko oraingo egitura mantendu eta babestu beharko genuken. Gaur egun ditugun industrialetan inbertitu egin behar dela uste dugu, inbertsio operazioak egin behar dira, eta daukagun kapital horrekin, 60-80 milioi euro inguruko kapital horrekin, industrialde horiek kompetitibo izateko programak aurkeztu behar ditugu. Gu geure eskualde eta udaletatik, horiek ja martxan jarrita ditugu, eta horiek bultzatzen jarraituko dugu alden neurrian. Gure aldetik, Espri eta PSeko buruzagiak, bilera bat egitera deitzen ditugu, oraindik uste dugulako garaiz gabiltzala, eta sen on pixka batekin hau dena konpontzeko aukera izango genukelako. Gipuzkoakoen produktiboa dituen beharrei buruzko eztabaida bat egiteak, alderdi erakunde publiko guztientzat lehentasunezko izan behar du, eskualdez eskualde eta sektorez sektore. Eta krisi sistemiko egoera honetan, denon aldetik arduraz jokatzea behar beharrezkoa da, eta bulego komertzialetan diseinaturiko horrelako makrooperazioak eta pelotazoak alde batera usteko garaiak dira.